Son ciclos que tienen muchas similitudes y trataremos de resaltar los aspectos más importantes y diferenciadores. Antes de empezar, deciros que al final de la presentación dedicaremos un tiempo a responder a las dudas que puedan surgir. Si alguien de vosotros quiere preguntar algo, os pedimos que lo hagáis a través del chat, que os aparece en la pantalla. Lo podéis hacer durante la presentación y responderemos al final de la misma. Besterik gabe, lehenengo zikloarekin hasiko naiz, mantentze elektromekanikoarekin. Ziklo honek ezaugarri nagusi bat du, teknologia desberdinak lantzen direla, baino gehiegi sakondu gabe, ez da espezialistarik formatzen. Zeintzu dira lantzen diran teknologiak? 3 adar nagusi daude. Batetik mekanika arloa, eta hemen azpimarratuko genituzke marrazketa teknikoa, elementu mekanikoak eta fabrikazio teknikak. Bestetik elektrizidadea, makina elektrikoak eta automatizazioen arloa lantzen da baita ere, eta azkenik pneumatika eta hidraulika. La persona que realiza este ciclo sale preparada para montar, reparar y hacer el mantenimiento de los diferentes sistemas que componen la maquinaria industrial. Bestetik, azpimarratu behar dugu, ikasleak proiektuen bidez lan egiten dutela. Ahal den neurrian, klaseak praktikoak egiten ditugu eta ikasleak tailerrean eta praktikak egiten denbora asko pasatzen dute. Tanto en el primer curso como en el segundo, los alumnos realizan varios proyectos en los que se pone en práctica las enseñanzas teóricas. En el siguiente vídeo os vamos a mostrar lo que han realizado los alumnos este año. Bueno, hirugarren erronkan gure maketaren euskarri egiten hasi ginen, eta gero ja forma ematen hasi ginen langan automatizazioekin. Nik ikusieken bezala gure proiektu hainbat pieza txikiz osatuta dau, eta pieza guztioi gure eskukin indare galdara gintzau tailerren, hainbat makina eta herramienta erabiliz. Bueno, hemen daukona langa bat, detektoren bitartez kamioi bat iristanen aktibatzaile eta langa iriki eta kamioia pasa ondoren iztean. Gero hemen daukeu plastikozko tapoian biltegie. Eta gero batzen daukeu langan eta gure maketai bizi ematen dio zirkuito elektrikoa. Guk diseinau eta guk montauta. Hau enpresa baten instalazio elektrikoa, guk diseinauta eta montai baten bidez simulauta. Hau eskadra, gero bestetik argi puntu dauzko eta baita hainbat argindar puntu. Bigarren mailako azken hilabetean ematen dio bukaera gure proiektui eta helburu nagusi proiektue bukatu eta martxan jartzea da. Eta batetik lan nagusina trituradora, plastikozko tapoia txikituko ditun trituradora fabrikau eta osatzea da, montatzea da. Eta bestetik autoplanta programatzea mugimendu manualki eta automatikoki kero. Hau da trituradora, 9 kutxilla osatua, 4 errodamentu eta tailerrean egin ditugu hainbat piezakin. Trituradora mugitzeko sinpin kolonazko erreduktora bat egin dugu eta uhal bidez transmisioa ematen dio trituradorari kutxillak mugitzeko. Ondoren, polikarbonatozko piezak egin ditugu babes moduan eta basukoak ikusteko. Bueno, hau izan da dena, espero gustatu izana. Guri buru uste asko eman dezkigu, baina pena merezi izan duela espero dugu. Eta ziklo eginez, lanerako eta goi mailako beste ziklo bat egiteko ateak ireki dezkigu. Aio! Bideoan ikusi duzuen bezala, ikasleak pieza asko fabrikatzen ikasten dute tailerrean. Galdaraintzako makinak erabiliz, soldadura bidez, edo torno eta fresadorarekin ere. En este ciclo no hay tiempo para profundizar mucho en las diferentes tecnologías, pero el alumno debe ser capaz de asimilar diferentes conceptos teóricos y técnicas prácticas
en poco más de año y medio. Bestetik, montaje mekanikoak eta elektrikoak egiten ikasten da, aberia konpontzen eta makinak mantentzen ere. Ondorengo bideoan gure ikasleen iritzi batzuk entzungo ditugu. Modulo hontako ikasketak oso aberatsak diala iruditzen zait, azkenen pixka denetik ikastezu, elektrizitatea, mekanika, pneumatika, automatismoak, da azkenen laniteko orduan ere burukin konfiantza gehiokin jardutea ikasiot. Kaixo, Mikel Etxagarri naiz, biomekabiko ikasle bat, eta, esan nahiko nuke, kurso honetara sartu nintzenean lehenengo urtean ez nekiela ezer, baina 2 urte hauetan zehar asko ikasi dudala, eta, berriro lanean hasteko gogotsu nagoela. Hemos tenido que trabajar mucho y gracias a la ayuda de compañeros y profesores hemos podido superar con éxito el grado medio de mantenimiento electromecánico. Teorian errazak ematen duten gauzak, benetan ikasi eta ulertzen dira tailerrean egiten saiatzen zarenean. Lanean urte asko igaro ondoren animatu nintzen ziklo hau egitera. Honek profesionalki ate asko zabaldu dizkit. Bigarren mailan ikasleen nire buruarekin konfiantza handiago hartu dut, eta honek eskolako orduak aprobetxatzea bultzatu dit. Proiektu honen hasieran asko kostatu zitzaidan, baina gero asko ikasi dut. Adibidez, piezak egiten, eskema elektrikoa montatzen, automata programatzen, eta nire ustez nahiko ondo moldatzen naizela eta lan mundurako prest nagoela. Ikasketa oso praktikoak dira, ez da asko ikasi beharko, baina fin egin beharko da lan. Goi mailara pasatzeko oso aukera ona da. Bukatzeko, eta lan munduari begira, ziklo honek duen beste ezaugarri berezi bat azpimarratu nahi nizueke. Ikasleari lan mota desberdinak egiteko aukera ematen diola, eta bere gustoen eta trebezien arabera industria alor desberdinen artean aukeratu dezakela. Otra opción, como no, es la de continuar estudiando un ciclo de grado superior. En el siguiente vídeo os mostramos algunos ejemplos. Nire Kaixukia naiz, ikasi erdi maila zikloa mekatronikana, gero praktikak ikaslanen ditun, da guaino ikasten goi maila mekatronika Goierrin. Ni Mikel naiz, eta guen dela pare bat urte Goierrin nindun erdi mailako modula mantenimentu gona, eta moduloen praktika bat Tolosan ditun, pasa bat enpresan, eta guain zentro berberan goi mailako modulo bat egin ziken, mekanizatuko. Ez naiz, horrein dela eta 2 urte hasi nintzen Goierri eskolan mekatronikako erdi mailako ziklo bat egiten, horren ikaslanen egin dituen praktikak, eta orain ari naiz mekatronika goi mailako zikloa bukatzen. Aitor Lasasti naiz eta erdi mailako mekatronika ziklo bat egin nuen Goierri eskolan, eta orain robotikako goi maila ziklo bat bukatzen ari naiz. Haupa, naiz Antxon, ikasnen mekatronika erdi maila Goierrin, gero inikion praktikak Altsasun, Iberika de Suspensionesen, eta guain oiten goi maila mekatronika, Goierrin. Kaixo Ganix naiz, Goierri eskolan mekatronikako erdi maila ikasi nuen, praktikak ikaslanen burutu nituen, eta orain mekatronikako goi maila egiten ari naiz Goierri eskolan ere bai. Oso ongi, orain Iker Etxezarretari pasako jotiza. Aurrera, Iker. Eskerrik asko, Miguel Angel. Lehenik eta behin ongi etorria guztioi, mekanizaketa eta lontara. Mekanika edo mekanizatuaz hitziken egianen, zertaz hitziken egian jakin beharko dunduk ez. Orduan, horrelako totxoetatik, hainbat eragiketa eginda, ondorengo pieza funtzionalak lortzeko aukera ematen digu, bai. Nola aurkezten diguten gure ikasle. Gu gara Txandi eta Jokin gara, eta bat ememiko taldea gea, eta ikusten duzun bezala, berako tailer honetan hasteko ordu bastante pasatzen ditugu gure proiektu
Ikusi berri dituzen pieza guzti horiek, hemen oan bideon ikusten egean tailer hontan fabrikatzen dituzue. Oinarrizko piezak eta eragiketak egiten astetik, pixkanaka eragiketen zailtasun mailak igoz, zenbat geroz eta piezak konplexuagoak fabrikatzea iristen zeate. Gurekin, hutsetik hasi eta pieza sinpletatik abiatuz, bigarren hilabete bukaeran, bikoteka ondorengo multzo hau fabrikatu eta montatzera iristen zeate. Ondorengo bideoan, hau lortzeko prozesua azalduko dizugu. Pieza hartin behar denuen, lehenengo bere plana imarre du eta plan hortan kota jarri behitu. Aurreko planotikan atea dugu prozesu horri hau, eta prozesu horri honek esan dugu ze pauso jarraitu egiten gero tailerren pieza sortu ahal izateko. Plano eta prozesu horriaren laguntzaz, tailerrean holako pieza ezberdinak egiten ditugu. Eta azkenik, pieza guztiak mekanizatu eta gero, multzoa montatzea lortu dugu. Como hemos podido ver, el proceso consta de interpretar los planos para entender lo que necesitamos hacer o queremos fabricar, realizar los procesos de fabricación para poder mecanizar la pieza en el menor tiempo posible, así como de la mejor manera y con la mayor calidad posible. Una vez fabricada, tenemos que asegurarnos de que la pieza está en las medidas que nos marca el plano. Para ello, aprendemos a usar diferentes tipos de herramientas de medición, así como diferentes procesos de medición. Behin, lehenengo mailan oinarrizko pasion bat edukita, bigarren mailan CNC kontrol numeriko edo zenbaki bidezko makinatara pasatuko zeate. Iruditan ikusten dituzuen bezala, makina industrial eta kontrol ezberdinak erabiltzen dituzten makinak erabiltzen ikasten duzue. Makina hau ez, esan genezake, fabrikazio guztia bereie bakarrik egiten dutela. Baina noski, beraiek fabrikatu ahal izateko, lehenik eta behin programatu egin behar dira. Beraz, ordenagailu geletan, programazio hori egiten ikasten duzue. Gero, makinara eramaterako garaian, makinak pieza hori behar dan bezala fabrikatu diezagu. Kono harrixa egiteko, reliebea eta ikutuak kaberatu zehaztasun nahiko handigoa. Eta geure bai, beste ziklo mota batzuk iteko, kajerak, kanpoko kontorno egiteko eta aukera handigo zaula. Como se ha comentado anteriormente, la metodología ETACI o trabajo por retos está reflejada desde el primer momento. Aquí podéis ver unas muestras de ello. Now I'm sorry, but I met my
Eta miren hitza eman aurretik, ea gure ikasle batzuk zer dioten. Tailerrean, CNC-ko makinakin zer moduz, eta piezak zailagoak izanez gain, zer gehi ikasi duzue? Lan munduan biziko dudan egoeraren antzeko simulazioa izan da. Piezak data zehatz batean ondo entregatu behar izan ditugu. Eta gainera CNC makinen oinarrizko mantentzea ikasi dugu. Goi mailak askoz lan gehiago suposatzen aldu erdi mailak baino? Aldaketa bat bada, erdi mailatik goi mailako salto hori, baina lehenago erdi mailako ziklo batik da asko laguntzen du bertan hartzean oinarrik. Eta bai eskola bertan goi mailatea daukan parte ona da, berdin mailan eskolako mekanizatuko irakasle gehienak ezautzeiala, eta orduan horrek gauza asko erraistego goi mailan. Iban, galdera dut zuretzat. Zaila da ikaslan eta eskola batera konpaginatzea? Bai, hasiera batean kostatzen da, baina klasean esandakoa egin eta antolaketa egoki batekin oso ondera ematen da. Gainera aberasgarria da. Honeka, nik bi galdera ditu zuretzako. Goi maila egingo banu klaseko teoriak baliagarria alda gero lanerako, eta bigarrena da ea ordu asko ematen dituz ikasten. Kaixo Iban, zure galderari erantzuten, nik uste dut baietz, azkenean bai klase teorikoetan eta bai praktikoetan jasotzen dituzun ezagutza guztiak direla gero aplikagarriak lan munduan. Azkenean nik uste dut dena dela jarrera kontua. Zu jarrera aktiboa baldin badokazu eta iniziatiba pixka baldin badokazu, lortu dituzun ezagutza guztiak aplikatzea lortuko duzu ere. Orduan, nik uste dut dena hori dela, bakoitzak duen iniziatiba edo jarrera. Eta gero beste galdera, ikasteko orduena. Nik uste dut ikasteko orduena azkenean dela pixkat ondo planifikatzea. Planifikazio egoki batekin eta pixkat konstantea izanik, nik uste dut kurtsoa ez dagoela arazorik ateratzeko. Eta animo eta animatu. Besterik gabe, eskerrik asko eta Miren, zurea da. Eixo, egunean danoi. Orain soldadura eta galderagitzaren berri emango dizuet. Fabrikazio mekanikoaren barneko beste atal bada. En este caso nos basamos en el conformado y montaje de chapas y perfiles. Ziklo honetan ikaslea lan munduratze baterako prestatzen da. Antes de nada os vamos a enseñar cuáles son las facetas técnicas que trabajamos en la escuela. Ikustazue zer ikasten duten gurekin. Gaur egungo industriak erdi mailako ikasle batengan autonomia eskatzen du. Denbora oso laburrean jaso beharreko konpetentziak ugaria dira. Soldadura eta galderagintzan ezinbestekoa da planoen interpretazioa. Hori horrela izanik, arrazketan oinarri batetik hasi eta amaieran plano bat interpretatzeko gai izan behar dute. Hala ere, ziklo honetan fabrikazioak du pisurik handiena. Alde batetik, soldadura ikasten da. Hainbat prozesu ezberdin daude, eta ikasleak prozesu bakoitzarekin soldatzen ikasten du. Bide batez, teknika bakoitzaren muga eta abantailak jasoaz. Fabrikazioari lotuta beste adarra galdaragintza da. Hemen, txapen eta perfilen ebaketa, konformaketa eta muntaia ikasten da. Fabrikazioaren kontrola ere ezin da aipatu gabe utzi. Erabiltzen diren materialen ezaugarriak eta fabrikatzen diren piezen neurketak naiz entsegu teknikak ikasten dira. Erabiltzen diren instalazioak zertxobait ikusteko aukera izan dezue. Por ejemplo, cada alumno cuenta con su propia cabina de soldadura y no la comparte simultáneamente con nadie. Gutxi gora bera, klasen erdiak tailerrean izaten dira, bai galderagintzan eta baita soldaduran ere, eta beste erdiak teorian. En este proceso de aprendizaje, los alumnos utilizan metodologías actuales. Alde batetik, zikloaren azalpeneko bidean ikusi den bezala, soldadura simulatzaile gela bat daukagu. Tailerrera sartu aurretik ikasleek eskua hartzeko aukera izan dezaten. Por otra parte, aplicamos la metodología basada en retos. Erronkak, lan teknikoak aplikatzeaz gain, talde lanean aritzea,
merkaturatzea eta komunikazioa lantzen laguntzen die ikasleei. Lo veréis mejor en el siguiente vídeo. Entzun dezagun, zer dioten. Kaixo, Goierri eskolako erdi mailako soldadura eta galdara egintzeko ikaslekea, eta bideotxo honekin ziklo honetan zeite duen erakutsiko izugu. Zikloaren azalpena emateko erronke metodologia erabiltzen dugunez, metodologia hau nola lantzen dugun azalduko dizuegu. Garatzen diren erronkek amaieran badute berezitasun bat, produktu batekin amaitzen dela hain zuzen. Taldean lan egiten dugu, baina gure lanak beste taldeei nola eragiten dien ikusten dugu. Denon artean montaje bat izan. Lehenengo, gure oinarrizko materiala zeina epatu behar dugu. Hortako, txapa eta perfil metalikoetan oinarritzen gea ondoren egitura metalikoak egiteko. Ingurura bidatzea besterik ez zezuen modu hontara zenbat gauza egiten dien jabetzeko. Tailerrera joan aurretik, beharrezkoa da planaen interpretazioa. Bertan, ondoren fabrikatu eta montatu ahal izateko beharrezko informazioa jasotzen eta garatzen da. Betire planetan zehaztuen materiala aukeratu behar dugu. Hortako, biltegian materiala identifikatu behar da. Materiala eskuten eukita, lantzen hasteko garaia da. Hor sartze dira ikasturteen ikasitako ebaketa eta konformaketa prozesuak. Mekanizaketa lanak ere izaten ditugu tarteka. Hor sartzen dugu zulaketa eta aristaketa. Piezak bakarka prestatu ondoren, elkarrekin lotzeko unea iristen da. Soldadura da, egitura metalikotan lotura madura erabiltzen den sistematako bat. Honek trebezia askatzen du, eta soldadura simulatzaileak bidelagun izan ditugu. Dena prest dugula, gure pieza soldatzeko unea iritsi da. Orain ezin dugu hutsik egin. Ezinbestekoa da, une oro egiten dugunaren kontrola ematea. Hortako, metrologian ikasitako neurketa teknikak erabiliko ditugu gure lanak egin azaltzeko. Erronken epealdiak lehenengo urtean laburragoak dira. Bigarren urtean aldiz, sakonagoak izanik, epealdiak luzatu egiten dira. Bestalde, produktu hau merkaturatzeko serien ekoizteko enpresa sortu dugu. Hortako, hainbat lanketa egin ditugularik merkatu azterketa, enpresa sortzeko emanbarezko pausuak, marketing plana eta abar. Bueno, espero dugu bideoa gustatu izana, eta argi eukitzea zer dan soldadura eta galdera egintzeko erdi mailako zikloa. Hurrengo arte! Como habéis visto, trabajan en proyectos reales. Egiten dutena balio duen zerbait dela eta funtzionatzen duela ikusten dutenean, horrek ematen dien bultzada ikustekoa da. En segundo, mientras trabajan lo expuesto en el vídeo, tienen la oportunidad de hacer prácticas en ikaslan. Dudarik ez ikasketentzat oso osagarri polita dela. Eta behin bukatuz gero zer, lan motak bezala, industria alor anitzetan aritzeko aukera izango duzu soldadura eta galdaragintza ikasten badezu. Baita ikasten jarraitzekoa, goi maila ikasten, adibidez. Badago bai, nun aritu. Además, en este sector las oportunidades de trabajo son amplias, gogoan hartu. Orain orokorrean hitz eginez, 3 adar hauetako edozein bukatu ondoren, batzuek ikasten jarraitzea erabakitzen dute, bestela lanera. Ikusi azken 2 urtetako laneratze datuak. Berez, urte askotako datuak 18-19ko berdintsuak dira. Iazkoa pandemia dela eta dakizuen bezala berezia izan baita. Bukatu aurretik, azpimarratu nahiko nuke neska izatea ez dela oztopo, ni ere hemen nabil. Beraz, gogokoa badezu, zatoz. Eta gure aldetik, hauxe zen kontatu nahi genizuena. Ahora es vuestro turno, bota galderak. Egunon, berriro ere,
Orain, aurkezpena amaitu dugu eta hitza zui pasatuko ditugu. Dauzkazuen, duda edo argitu nahi dituzuen gai horiek galdera egiteko. Horretarako txarta erabiliko dugu eta mesedez txartean idatzi dituzuen kezka edo duda horiek eta ahal den neurrian erantzun dugu. Nik hemen lehen pare bat jaso ditut eta behar bada horiekin hasiko naiz eta jende animatzen den eta galdera berriak sartzen dituen. Baina lehen bakarren batek galdetu dit klase zenbait ikasle egoten dian gelako zenbaiteko dian kopuru hauek eta onarpen irizpideak nola dian, hau da, eskaera egiten dutenetik dana sartzeko aukera izango duten, ala ez. Behar bada, galdera hau, ez dakit, Miguel Angeli pasatuko nioke, erantzuteko gai den. Bai, Estebe. Ikusi, erdi mailako ziklo batetan sartzeko, hasteko, esan behar da, 25 plaza daudela. Horietatik, egon like, errepikatzaile bat beste, baina, gutxi izaten dira. Orduan, 25 plaza horietatiken, nagusiki, DBH-tik datozen ikasleak izaten ditugu, eta ehuneko 75ko portzentaian edo, DBH-ko ikaslentzako reserbatuta dago. Gero badaude, beste ehuneko 15 OLH edo oinarrizko lanbide heziketatik datozenentzako ere, eta beste ehuneko 15 edo proba acceso edo beste bide batetik datozenentzako. Bai, horixe izango litzake. Bai, behar bada igual agurtu erderaz ere igual ez zerraia dikatuko batzen du, behar bada jendea zuen ulertzen. Bai. Comentábamos que los grupos de ciclo de grado medio son de 25 alumnos, ¿sí? Principalmente se reservan las plazas en un 65% para los alumnos que provienen de la ESO. Luego hay un 15% para aquellos que vienen de OLH, en castellano, no sé cómo es. Formación básica. Formación básica. Y luego hay otro 15% reservada para aquellos que vienen a través de alguna prueba de acceso, ¿sí? En todo caso hay que decir que en algunos ciclos pues igual hay dificultades para obtener plaza y lo que interesa es tener una media en los 4 cursos de la ESO lo mayor posible para no tener dificultades. Ongi da, jendea pizkat animatzen den, galdera egitea, a ver si os animáis a hacer alguna pregunta que otra. Y mientras tanto, pues he recibido otra. La que se cita, horrela dio. Nire alabak ziklo industrial bat egin nahiko luke, baina beldur da. Ze algo emango zenioke? Ez dakit, behar badaue Iker? Bai, milene badaukeu, baina igual lehenek aholkue animatzeko. Gustatzea animazaio hemen bat gehiago izango da. Hemen ez da neska edo mutila izan edo ez da bereizten. Ikasleak diedanak, 25 Miguel esan duen bezala sartzen dienak, eta gogoa eta norberak dauken laneako enpeinu hori izaten da bereiztailea. Hemen ez da gogoa behar da. Gogoa balima dauken neska izan edo mutila izan aurrea, eta danak berdinek die, eta berdin tratatzen dieu. Barkatu, eta ogian zatingazik. Gaur egungo teknikek eta ez due olako fisikoki eta olako indarrik eta zeaik eskatzen, eta egia da Ikerrek esan duna, ez? Neska edo mutil ez da eula bereizketak egiten gutzako denak ikasleak diela, eta inorrek ez daitula jaten, honea etortzeagatik. Gazteleraz tarte ez bat, laburpentsa bat. No, comentábamos que había una pregunta citando si siendo chica puede haber algo que de alguna manera limite el estudiar estos ciclos y que no, que al final chicas o chicos para nosotros son alumnos y que no hacemos esa distinción y vamos, que desde luego si tienes ganas de estudiar esto, sin ninguna duda, no le mires a eso y adelante. Ongi da. He recibido otra pregunta, quizá un poco unida, a la respuesta que ha dado, antes Miguel Ángel Testado. Hay una persona que me pregunta ¿cuándo se sabe la nota de corte del ciclo? No sé si Miguel Ángel podría responder.
Sí, pues mira, primeramente a primeros de junio se abrirá la época de prematrículas, ahí hay que hacer la inscripción, ¿sí? Y a finales de junio, primeros de julio, es cuando salen las listas provisionales, las cuales, pues bueno, según el número de alumnos que han hecho la prematrícula y sus notas correspondientes, pues aparece pues, una especie de clasificación donde se adjudican esas 25 plazas. Puede darse el caso que algunos renuncien y, bueno, y vayan entrando aquellos que han quedado por detrás. Pero ya estamos hablando, pues eso, en julio. El primer paso es hacer las prematrículas. Ongi da, hemen beste galderatxo bat badaukat, eta horrela dio, ikasleak erdi mailako ziklo bat amaitzen duenean, askok goiz ziklotara joaten dira, goiz zikloa hasten dute. Horien artean zenbaitek amaitzen dute, ze esperientzia dago, dakit hau, nork erantzungo luken. Berbada Miguel Ángel, miren. Edo nork, bueno, Miguel Ángel legeia bestela gastatuko dugu erantzungo. Ez, a ber, erdi mailako ikaslek goi maila jotzen duenak, egia esan arrakastaz bukatzen du, eta, a ber, esan genezake denak bukatzen duela goi maila bat, bai? Kontutan hartu behar da, normalian ikasten duen goi maila beraien adarrekoa dela edo beraien familikoa. Orduan baitare, prozesuk eta ezagunak ditue eta egia da tailer kontutan bestek ez daukaten eskua daukatela, naiz eta teoria aldetik, suposatzen dien esfortzo gehiago egin behar izatea. Baino, eta gero, lehen bideoan ikusi dugun bezala, ikasleak eskolan bertan ikasita izaten dira, normalen erdi maila bertan ikasita, orduan eskola ezautziak eta irakasleak zuzenen klase eman ezpadi ere, behaien ingurun ibilidian irakasleak izan da, giro familiar horrek ere lagundu iten die, zein zalantza izan ezkeo ere laguntza eskatzeko eta bertan eitzeko. Esko miren, hemen Olatzek beste galdera egiten du, eta uste dijoala horrekoaren arian, Miguel Ángel Pesado erantzun duenaren arian, ez dakit jakin gote duen erantzuten baino, horrela dio. Orain arte, zein nota behar izan dituzte sartu alizateko, dibertsetik datozenak. Ez dakit datu daukagun, Miguel Ángel? Datu hori ez daukagu, urtetik urtera aldatu liteke. Gertatzen da bezala beste dozein etapatan, segun zenbat diran, izena ematen dutenan aurre matrikula prozesuan, aldatu liteke. Bai egie da, azkeneko urtetan, mantenu elektromekaniko zikloan, 25 gora ematen dutela izena, eta batzuk kanpon gelditzen diela. Baina, ez balima ziklo baten edo besten, normalean sarbidea izaten da. Olako zalantzak, nik uste gerora idazkaritza akademikoan, aurre matrikula emandako garaien, bertan, bentanian, galdetu litekela lasai asko. Eta, beste urtetako datuak eta eman ditzakete. Normalean, pixkat aldatzen da egoera, ezin dalako jakin, urte bakoitzeko jendeak ze joera hartuko duen, ezta? Orduan horren araberaren nota hori aldakorrea izatea. Miren, animatu, galderak egitea. Beste bat hemen jaso dut, eta horrela dio. Oinarrizko lanbide heziketako ikasle batek baldu erdi maila egiteko aukerarik. Ze zailtasun izango dituzke? Bai, oinarrizko lanbide heziketatik ere etorri izan zaizkigu. Orduan gaina Miguel Ángel hasieran esan duen bezala, ia plaza kopuru bat, esan ezagun 15%, esan ezagun bermatuta daukate. Baina horre ere, honentxunak edo notarik akademikoki nota berena dozkatena sartzen die. Izaten duten zailtasuna, gehien bat izaten da, igual laneko aktibidade hori, gelan egote hori, gehiago kostatzen zaiela. Lanean, tailarren eta ekintzatan ondo egoten die, baina klasean egote hori eta askotan lanak, esan ezagun lan teorikoak eta suertatzen dienen, pixkat horre gehiago kostatzen zaie, baina beti esaten nahi gan bezala hemen gogo kontua izaten da asko. Gogoa daukenak arazo guzti horiek errez aurrera eramaten ditu eta jakin gu ere hemen egoten gehala.
nosotros estamos aquí para ayudar y el que tiene ganas de trabajar y el que tiene ganas de hacer cualquiera de los 3 ciclos no va a tener ningún impedimento por parte de ningún profesor, pues para que sea ayudado y se le ayude en ese camino de la enseñanza. Entonces, no hay mayor problema. De hecho, ya tenemos muchos casos en la escuela de gente que proviene de formación profesional básica, que ha estudiado grado medio e incluso pues, ha llegado a hacer grado superior también. Y no estamos hablando ya de 1 y 2, ya se está generalizando. Esker miren, bien, hemen galdera gehiago ez dut jasotzen, etxatean, beste pixkat etxengo dugu, bai, badirudi, bakarren bate baietz. Bai, horrela dio. Ikastetxe berean bermatuta dute erdi mailatik goi mailako jarraipena. Hau da, gure ikastetxean erdi maila egin duten batek, badu goi mailara sartzeko, bermatzen zaio, plaza bat izango du. Ez da horrela. Ikastetxean erdi maila egin izanak, ez dizu ematen privilegiorik edo bertan goi maila egiteko. Bai prematrikula eta bai matrikulazio prozesua azkenean hezkuntza sailetik edo bideratzen da, eta esan dugun bezala, esperienteko notaren arabera dijoa eta portzentaiak reserbatuta daude. Goi mailan 60% batxilergotik datorren jendearentzako dago reserbatuta. 20% erdi mailatik datorrenentzako, eta beste 20% akzesoko azterketa bat eginez datozenentzako. Baino ez da diferentzirik egiten, bertan ikasi izana erdi maila edo beste ikastetxe batean. Erdi mailan ere praktikak egiteko 4 aukera daude, galdetzen den batek. Bai, hortan erdi maila eta goi maila berdin-berdinak dira. Bai, baten besteen bezalaxe, praktikak egiteko aukera daukate, bai ikasketen amaieran, edo bai, bigarren mailan, ikaslanekin zehatuz, erdibanatuz, ikasi eta... Baina bai, aukera, azaldu dizkizuen aukera berdin-berdina daude, bai erdi mailan eta bai goi mailan, hemen praktikak iteko, atzerrian iteko, esan zaizuen azalpen berdina baliogarria da, bai erdi maila eta bai goi mailan. Decía que tanto en grado medio como en grado superior tienen la misma oportunidad de hacer prácticas como os han expuesto en la reunión general, ¿sí? Bien puede ser o hacer prácticas aquí o en el extranjero o combinar el segundo curso trabajando en Ikaslan y estudiando simultáneamente en la escuela. Cualquiera de las opciones que os han expuesto serían válidas. Bueno, dena den, edozein duda sortuko baliz, aurreraxeago, egun hauetan, hemen duzu eskolako idazkaritzara deitu, telefonoz, eta nire argibideak emango zaituzuela, eta behar danarekin jarriko zaizu harremanetan, argibide horiek emateko. Decía que, durante estos días si os surge alguna duda, alguna pregunta que hacer, pues es que quizá, hoy no lo hayamos explicado o no se hayan entendido, o dudas que hayan surgido, siempre tenéis la opción de llamar a la escuela, a la secretaría, y de ahí pues ya os pondrán en contacto con la persona, digamos, idónea para poder responder a estas preguntas o dudas que puedan surgir. Por lo tanto, si no hay ninguna pregunta más, podríamos dar ya por finalizada esta presentación. Beraz, mila esker, gurekin izateagatik, eta ea laster batean hemen ikusten garen. Esker denoi, eta agur.